Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Ongi etorri Gamerauntzaren laugarren denboraldiko 24. atalera, danera 83. atala dau. Astero Gamerauntzaren Twitch kanalian izaten ga, astelenetan, bosterdietatik aurrera. Horren ostian, naiz irratian igandero entzun gaitzakezue, sortziretatik aurrera FM-ean, eta baitza ostegunero sortziretan berrerako txapa irratian. Bukatzeko, nola ez, ohiko plataformetan aurkituko dituzue gure saioak, bai, e-books, Peertube, Spotify, YouTube, eta hori dana. Gamerauntzaren komunitatearen berri ikutzeko, dugu aukera, gamerauntzia.eus webgunean sartzeko, eta baita Gamerauntzia Telegram kanalian sartzeko. Bueno, hemen dare Aritzo Deriosola eta Lander Unzuetan erekin, ni Damian Madena baitia naiz, eta, bueno, aspaldiko partez hirurak haseratik. Aspaldiko, bai, Damian. Opa, bai, atzaldeon. Oso ondo. Gogoak azta bentset, hartzeko erratzaile. Bai. A ber, daukagun gaurko irratsaioan, analiziak, albisteak ikusiko dugu. Eta ikusten dut ja, txatian Erik bezartu dela, así que atzaldeon Erik ibaita. Arratzaldeon, bai. Bueno, nire gaitik, kareta eta hasi, Aritz? Bai. Zer gauzazko eta gaur. Ja, hori da. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Pasadan hastien, aipatu gendun, ez? Capcomek balako aurkezpenak eukibazela martxan, ja lehengoan jegon zan, baina osorik aipatzeko aukererik eskendu dukin, gero beste bat behin bien, baina, labur biltzeko. Capcom Highlights izeneko zuzenekoak egin dabez, bi ataletan banatute, eta azken finien irabena da, euren urrengo bideojokuen paritxasunek bildu, ezta? Joku barrizek, DLC-ek, eduki gegarri txikitxo hauek, apurbet danetariko tituluak batu dabez, eta horrek errepaseko dugu zuntxe erratzaioan, ez? Lehenengoa eta garrantzitsuena, segurunik, Street Fighter 6 lotuniko da, ze borrokalari barri zen bidizioa jaso dugu, ja ezagutzen genuen norri zengo zen, Akuma mitikoa Gouki buelteko da, ekizue Soto injartxuena, baina aldi berien bizigitzin dukitzen dabena joku askotan, beti arrakasta gehienetareko auki dauena Street Fighter B Turbon, okerrespana bilen lehenengo biderrez agartu zanetik. Eta segarren atal honetan, itxura eraberritxuko dugu, segarren atala denboran aurrera doa, eta orduan protagonista mitikoetako asko heldu hauek, zarra hauek ikusten dugu. Eta goza barrine pasetan da Akumagaz, ez? Alako ulepillo ategaz, dana zuritxut eta bar, baina betiko lepo sorbalda, ez? Injartxo hori ematen dute. Nahiko interesgarria agertzen da, eta, bertan bideo sinematikoan ezin dugu ikusi bere borrokak bez, baina ohiko mugimendu egiko dauzela, ez? Jadokena, zoriukena mantenduko dauz, eta segurunik bestelako barritxasunek ikusko dugu Akuma mitikoagaz. Zergatik izan dudan lehen, ez dala, jakin gendu lehia Akuma alduko zela, jokue kaleratu hostien DLC-ko lehenengo denboraldiko borrokalarizik esatu gendu zen, Rashid, Aki eta Ed heldu dire, eta oin Akuma hau jasoko dugu. Eurretik joku osoko borrokalarizek filtreta ikusi gendu zen aspaldi, oso osorik, asmatu bien ganera, ilustrazioak eta dana. Orduen, hemen zentsu honetan ez dagoen ez usteko handirik, baina hemendik aurrera ja bai, ez dakigu egongo da urrengo denboraldi zen, eta hori da, azkin nien ilusio gehizien emoten da bena, ia ze borrokalari barri, ze borrokalari zar mitiko eraberritxute ikusko dugu zen Street Fighter 6 honetan, oso harrera hona uki daben bideo-jokue, geuzak askorik aldatu ezarren, maitxasunegas egin dabezenak ez, joku on bat izen da, sagako jarraitza egitzat eta hasi berri zentzat, orduen ikusteko gogaz, ia zertakarren Kakomekoak eta zelan hobetzen daben oinarrizko joku hau. Lander, izango da DLC modua saldu eta ordaindu beharko dena, edo debalde aterako dute? Ez, ordainpeko borrokalarizik izaten dire honek. Gero beste hainbat geuzatxu gehitzen da bai, baina normalien Street Fighter 6koak ordainpekoak izaten dira.
Eta zenbat ordaindu berri izaten da gutxora olako bakoitzatik. Ze galdetzet, ze borroka joko hauetatik munduotik oso kanpoko pertsona naiz hortaz. Ba, ez da izaten holan bez asko, izan nuntxe begitxoen biero salto bat, Ze orokorrien Street Fighterekoak ez dira izaten garestizenak bez, adibidez lehenengo denboraldiko pasi izango zana, 30 euro dire, bala borrokaleri gaitxik, eta gero euren edu desberdina gaitxik. Orduan, bueno, ez da merkiena bez, baina garestizena bez, segurunik, Street Fighterren munduen, gauza txarrago ikusi dugu, okerrago ikusi dugu. Eta izaten da pertsonaia bakarrik, edo horrekin ere ekartzen du historio, edo nola zen nuke, kanpainaren bat, edo... Bai, gero Street Fighter segiteko da zure pertsonai propioa sortzeko kanpaina modue, eta hor barruen, irakasle moduen dekozuz Street Fighterreko borrokalarizek. Eta hori da gehitzen da bena. Ba, euren misioak, euren historitxu ez, kanpaina horretan. Eta hori da DLC-ko jokalarizik ikusten duguna. Vale. Hortaz ez dala pertsonaia bat zoik eta listo. Ez, kusatxo gizar dakarre, bai. Vale. Espero ez izatea pertsonaia pay to win ez dut izango, baina horrelakotan askotan aprobetxatzen dira pertsonaia pixkat indartzu ateratzea, eta onlinean ibiltzen mazea, ba, ez ba ezu ordaindu. Beti daola, ez? Beti pixkat bufalta irtetzen dira, Hori da. gero nerfeo. Hori da, bai. Alagotan, Street Fighteren igual ez dugu ikusi horren beste joku batxetan pasean moduen, baina bai, ez da, untxe buru datuztenak, Dragon Ballan Fighters edo Smash Bros. Ba, azkenengo borrokalarizek asko zinjartxoek edo bintxet mugimendu sorta zabala egokitzen dabe, ez danetara egokitzeko eta bar, ba, Street Fighteren begual alako ikusko dugu euskaloa. Eurera goaz, ondo iruditzen badatxu, ze Monster Hunter izan zen Capcom Highlights-eko beste izar nagusi zen, 20. urte hurrena ospatu bien hainbat iragarpen egin, zoritxarrez ez bien Monster Hunter Wildsen urrengo jokuan dizen ezer erakutsi, baina bai jaso gendu zen beste joku txiki zauen albiztiek, ez? Alde batetik Monster Hunter Stories, ja komente gendule eurreko erratzaile baten, ba honen birmasterizazioa dator laster, eta argitaratxe data esagutu dugu. Ekainien 14 kaleratuko dabe, PC, PlayStation 4 eta Switcherako. Stories da lako spin-off moduko bat, saga nagusikoa, ba RPG edo JRPG elementu gehiagogaz, atal estetiko Cell Shading nolako anime kutsukoa koloretsu haue, baina nahiko balorazioa jaso bazen perez Nintendo 3DSen kaleratu zen bideojoku honek. Eta hori bakarrik, Monster Hunter Stories 2 eurretik PC eta Switchen estrene hostien, PlayStation kontsoletan jolasteko aukeriko dugu, egun bardinen, ekainan 14 aurrera. Orduan, ba, bueno, spin-off, igual, apurbet, ez ezagun, baina kontsola edo plataforma txiki zauetan urten zirenak, baina kontsola nagusi guztizetan eta PC-en jolasteko aukera hori dugu. Ba, behin. Jolas mitiko bat DS-koa, egitzen genuna remasterra boruz, orain dela saio batzu, gogoratzen naiz. Ba, bueno, ja fetxa badakigu, ekaina arte itxoin behar. Gero aurrera inge, Monster Hunter Now dala Niantic, hau da Pokemon Go garatzaileen gaio mugiko hartarako bideojokuek, ba, espantzino barriz jaso deu, The Bernal Invader deitzen da. Da, bueno, espadosun ezagutzen bada Pokemon Go premisa bardine, ez? Halako zure kalitatik edo etxetatik zoaz eta bar ibiltzen, zure kokapena aktibatute, eta ba, mundu virtual batez zure pertsonaisen mugitzen da, monstruak bilatzen zoaz, eta bar, ez hori da porbet jokagarretasun aldetik esan zituzkune. Espantzin honek, ba, arma barrizek, monstru barrizek egiten deuz, ez da lan nidak dela barritzasun benetan aipagarririk edo, ez usteko handirik. Baina, bueno, orokorrien harrera nahiko nauki dugu, batez be sale amorraturen artien, ezin leke konpare, alderatu Pokemonegaz, baina nahiko jogutxuku nahi da bezentxuretan. Bueno, pentsatzet bere nitxo aukiko dula. Ez dela izango Pokemon Go izan zen lokura masiua non praktikamente bideojoko eta jokatzen zuen jendeak ere jokatu egiten zuna. Joder, ni dakit kasuak, jendia igual jubilatziar ero jubilauta eta hola, eta erosi bateria portable honek powerbankak, eta egunero ez da gizien 1000 paso itxera. Eta, karo, osasunantzatetak ez da mesedia. Baina ibiltze ziela kaletik Pokemon Gora jolasten tope. Ilo bai harrapatzen, ez, Aitona?
Ez dakit, baina, joder, benetan, Bai, okioan boom hori, zatan hori harrapeskun, ez? Nik inbetxe denean espero, kanera jokue berez horren simpletxu izen da, eta bar, eta nire inguruen be, jente asko pastabena jolasten berez, danak engantzetago ziren, da ordu piloa sartzen eta bar, oza, ni flipetxez den. Ba, aurrera goaz Monster Hunterregaz jarraitzute, 20. urte urren hau ospatzeko, ba, salmenta datuek emon biesan. Monster Hunter World, dala ez azkenengo jokue, baina azken aurrekoa, eta arrakastatxuna, 25 milioi salmenta gaintzu da bezala aipatu bien. Eta saga osoa kontuten hartzen badugu, ba, guztire 97 milioi joku Monster Hunter, baino gehiago saldu da, bez? Ez dala marka motza, ez? PlayStation bitik hasitxe, batez PSP-en gero injar hartunde, ba, ja 20 urte asko dire, eta, bueno, sasoi betien jarratzen den Monster Hunterrek. Monster Hunter World izango esan igual gaur egun dauken buke insignia erola, joku potoluena bezala. Sagan bai. Bai, ez? Osa, ulertu ez da usaten edotena. Ez dala, igual egongo die joku spin-offak eta mugikorretakoak eta ez dakize, baina Monster Hunter World izango da, ez? Grafikoki ailegaudien topenera, ez? Bai, eta duki aldetik eta nik esango neke bai, gero plataforma pilo baten kaleratu zen. Ze Worlden hostien kaleratu bien Rise detzen dana, lehenengo Switcherako eta gero beste plataformatan bai. Baina joku txikizago da zentzu baten. Igual batxutxatu bi izango da, baina orokorrean World da ez, handizena. Ibilizate zuek, Monster Hunteretan? Ni gitzitzu. Ni inoizen ez ibili. Ez atentzia moten dozt, baina nahi zibili. Pelikula ikusen egan, eta... Pelikula da, Bai, pelikula da, Monster Hunter. Mila jogo bitxegaz, ez da? Eta ez oina asko, Bai. Bai. Ez da inzarra, 6 urte igual, hola cosa, Gitxiago, nik egin hau txan idatzi neban. Hori da, 4 urte igual. Bai, ez daukat, ez da egiten zaten eban. Ez que bakizu, COVID-akin ja... Edo zer. Ez que kontatzen. Vale. Venga, ba, Monster Hunter atxin itxiko dugu, eta Capcomen beste jokuekaz jarraitxiko dugu. Pasan bai, barkatu, Lander, ez, bai, esaten da bezala Erikek, ez da esaten pelikula hona danik, esaten pelikula daukala. Gero, ba, bueno, bakitzak imaginatu, ez? Ez dakit. Zela da beste hau, jatetak zikoen burura, baina Uncharted bezala, ez? Bueno, Uncharted nik uste ikusleikela, ez da? Bai, Monster Hunter behola fondotik eta igual, ez dakit. Ni hola, disgustora benean ikusi, baina egisa da, ez ostala esan, sebe, baina, bueno. Assassin's Creed ere zan... Bai, Assassin's Creed oso rarua izan zan. Ez que izan zeikien erako, ez? Assassin's Creed emote dutzen guztirako, ez zokan zer ikusiri jokuak izan. Osa, bai, bale, oinarrituta zoan, baina, jode, zer raro inzeben. Nire ustez, Bai, nitzako... Alatabe hori, ez dugula gomendatu, esan dugu dagoela pelikula bat. Hori. Garbi geratzeko, bai. Ba, hori ze, pasan azten patu genduen, Capcomen jokuen artien Kunitsugami, Path of the Goddess deitzen da bideo jokue, eta, bueno, hori ze, erakutsi bai aurkezpen honetan, jokagarritasun esakon dute, nahiko joku berezi zen. Eta aurrera hanje, Ghost Trick Phantom Detective, inoz aipatu izan dugu lebesai honetan, Androidera eta iOSera alduko gala ezagutu dugu, martxoak 28, 10 egun fate dire bakarrik heltzeko, eta, bueno, Nintendo DS-eko joku mitikoa, alako aventura grafiko, nahiko politxe, eta egiz izan mugikorretarako osoa proposa izango dana, orduan, gogo asko dago heltzeko. Eurera hanje, Exoprimal, dala alako dinosaurizoan eta, bueno, meka edo exeskeletoan bideo jokue, denboraldi barrize jasotzen jarratzen dugu, ja laugarren alduko da aprilaren 17 zen. Eta garrantzitsuena, ekarriko daben bertxasunik aipagarrezena do, Mega Man egazingo daben kolaborazioa da, ja Mega Man gizejoak ez deuz bideo joku barrize jasotzen, bakarrik kolaborazioak eta barritzen deuz beste jokuekaz. Baina, bueno, amentxeko esko goguz, alako trajiek eta bestelako etxaizek jokuen barruen sartunde. Ez da Exoprimalek etzen daben lehengo kolaborazioa, aurretik Street Fighter egaz eta Monster Hunter egaz behin jauki deu. Orduan, bueno, segurenik datozen hilabetiotan beste Capcomen beste jokuekaz behin ikusko dugu. Eta bukatzeko Dragon's Dogma 2 ikusi gendun, martxoan 22 honetan estreniko da joku osoa, eta orduan jentik, esperoan demoren bat edo beste Capcomen aldetik. Ez da izen nolan, jaso dugune da personaizen editoria, eta gero editore horretzen sortzen duguzenak jokure eruteko aukeria. Eta, bueno, zentsu baten emon lehike, ez dala izengo askorako edo, baina ja ikusten gabiz sarien, reiten eta bar,
zelako sorkuntzak da bizitzen eitzen jentie, eta editore oso potentia da, aukera pilo bat egaz, eta zoratzeko geusak ikusi dugu zela epatu behar da, Joder, eta honek, karo, ez suposatzen da, ez? Osea, iritsi da editore bat joku bertan aurretik. Bai, da jokuen editoria, joku barruen behoriz egongo da, baina horren Hori izaten demoa dut. Baina, atara da. sortzeko aventura berriak, adibidez. Ez da, personaizena bakarrik, ez duko besterik. Pertsonaien editoria. Hori da. Vale, orduan pixkat, Black Desertek bere garaian izebana, ez? Hori da, bai. Zeukan oso atal grafiko potentia, eta orduan aprobetxatu zuen jende pilo bat engantzatzeko pertsonaien editorian bitarte. Ondo, vale, ez, momentu batez esan dut, joder. Bai, igual ez da epatu pertsonaizena dela, baina bai. Ez, ez dakit, baina hori, esaten dute, karo, Baldur's Gate konjokan ez, etara ez da ben hori danok pixkat zain garena, eta joder, Dragon Dogma mabi, lehenengo egunetik, editoriakin, ez dakit, vale. Ondo. Hori segitxi gora bera horre direk kakumek karri da bezenak, igual, joku handiren bat edo beste faltezan, baina orokorrein nahiko potente da bela azkenen gurtitatik Capcom, eta holan jarraitzen da ben. Diru bentsa asko guztetan dazten enpresa bada, oza que, bueno, edo bentsa deroen jokuek, esan nahi dut. Bai. Bueno, urrongo albiztera pasatuko gea, pixkat bideojokoak. Jolasa beraiek utziko ditugu alde batera, eta gehiago itzengo dugu hardwareatik, konsolaatik, hain zuzen ere. Eta, bueno, zurrumurru batekin gatoz, Insider Gaming komunika o medioko Tom Henderson kazetariak, alako zurrumurru bat ekarri du, oraindik ofiziala ez dena, baina, Tom nahiko pertsona errespetagarria da informazio hauek ematen ditugunerako. Eta, bere manduen informazioan arabera, PlayStation bostan bertzio berri bat ateratzen ariko litzateke, PlayStation 5 Pro izango litzateke, 4arekin egin zuten antzerako mugimendu baten, eta momentuz ez dakigu, ez du ezer ezaten ez itxura zein tamainari buruzko informaziorik, baina aipatzen duna da, adibidez, CPU-a berdina izango dela orain PlayStation 5 daukana, baina frekuentzia pixkat igota, 110ko igoera, 3,85 GHz kokaturik. Eta aldaketa edo hobekuntza handia nabarituko genukena izango litzateke GPU-an, non errenderizazioa 145 azkarrago izango litzake. Eta hau salto bastante handia iruditzen zait, niri bintzat. Eta batipat, hiru ezaugarri aipatzekotan, salto honekin. Alde batetik ray tracinga, hau da, izpiden trazadura hobetuko litzateke. Bestaldetik PSSR, PlayStation Spectral Super Resolution Upscaling, prestatzen dabiltza. Ordenagailuan badauzkau alako teknologia antzerakoak, Nvidia-nak eta AMD-nak, non egiten duten normalean adimen artifiziala erabiliz resoluzioa kontsolak internoki 1080p-an adibidez edo resoluzioan errenderizatzea eta horrekin igotzea 4K edo denakora. Eta baita ere aipatzen da GPU honekin 8K bereizmenetara iritsi ahalko telitzaken. Ez dakit zuek, baina nik 8K bereizmena ez dut ikusten oraindik merkatuan ze kokaleko izan dezaken. Gehienez zinemarako edo pelikuletarako, baina ez dakit zenbat telebista dauden salduta esan edetena jendeak 8Kako resoluzioan, ze 4K neko ez da izango kostatzen ari dena, baina jolasetamentzat 4K oraindik kostatzen ari zaio iristea, eta 8K iruzten zait aztakeria bat. Bai, batez beha aipatzen dena da, euskarri zegongo dela 8Karako, orduen horrek azkenean ez dugu askorik esan nahi. Eta batez beha suposatzen dela, PSS horregaz lotute, azkenien, igual, gaur egungo PlayStation 5ko joku asko 4Kan jolasten dizenak, edo bentseta horre ardizketa bizenak, igual 8Kara eruteko aukeri egongo zala, oneri esker, nik olako zozer imaginita bat.
Gero Hemen ia zenba dago jende movida erabilta bat. ben. Bai, hemen dago pixka movida bat, esaten dut. Bereizpena zen bat agaixa igo, gero hau eta tekin gehi, gutxiago etaratzen dugu, eta oso, kosto handia dauka, espazioan eta konexioan. Orduan, ze puntotaraino ja, ze, karo, nik ulertzen dut, ez? Oindala 20 urte, pasatze ziren 2 urte, hobetzen zen resoluzioa eta hobetzen zen pila bat. Eta hobetzen da, igual asko hobetzen da, baina ja percepzio aldetik zaila da guku ikustia hobekuntza hori. Orduan, benetan gabizena da, ez? Esatu jode, nere interneta justo mobitzen dau, ez da, lauka, ez? Zela igoko nahi 8 kara. Merezi dau. Ez dakit, horre eukiko dugu pixkat, teknologia espada asko aldatzen baita, konexioana, espazioana eta gauza horrek, eukiko dugu bai zalantza bat, ez? Zein da nobia eta zein da txarragoa. Nik uste dut... Ez dakit, nion jokan full HD nabil, Hori junaz esaten, ikusten duzu adibidez estimeko hardware inkestak eta etxen da bezenak, eta gehizenak bika igual hori da guntxe apurbete, azten apurbet, baina bestela lauka da sortxika ja astinot, oso urrun geratzen dire, jentiek ez dago alakorik erabiltzen. Bai, jende batek erosiko dabela hori sortxika eta honena, eta ez dakit, baina, ez, esaten da bezala erikek, baina, ez dakit, nik uste gutxiena, bai, on jokan. Bai, ados nauzu. Hasta gane hori ez dela horren beste nabaria, laukatik sortxikara, bai, egongo da saltoa, baina... Gero eta gutxiago. Osa, bikara egongo da askoz gehiago, laukara pizka gutxiago, eta gero ja sortzikara, ja... Bai, ja, gutxiago nabaritzen duzu. Aritak izan da, igual zinean edo proiektore batian, igual gehiago igarko da. Bai, pentsatze da. Alarenik, sortzikako bereizmena izateko aukera izango du, baina, horrez diotain beste garrantzi maten, gehiago maten diot GPU-aren 150 hobekuntza honek, lortuko dula zenbait jolaz laukan 60 fotograma segunduko fijotan ibiltzea, inkluso zenbait jolaz, 120 edo igo ahal izatea. Eta, 140 etare. Hor bai, nik uste hortik etorri behar dula gehiago hobekuntza, ze akit jolaz batzuk 60 fotogramatan ondo ibiltzaitezke, baina beste jolaz batzutan igotze zeanean 120 edo 144, inkluso 80 nabaritzen dezun gauze bat da. Batipat... Horraldu barik, 30-tik 60 eltsi fateak joko askori bai. Baitare, ze horire oraindik pendiente daun gauza da gaur egun, oraindik jolaz batzuko eta marra. Eta gero, ostra, 100-tik gora ja begi finak, Hor, goza barreina ez, bereizmena. A ber, igotzen dezunean horretala, ze ezaten dute 144ko pantalla daukadan, ez? 144an ez dezu hainbeste antzematen, 100 gora, adibidez, 120-tik 144ra nibintzet ez eta hainbeste antzematen, baina 144tik 60 gestemazia, edo 144en oitzemazia eta 60 gestemazia, ezaten zu, bai, hamen zerbait nabaritzen dut, hau geizkiago, edo esperientzia okerragoa bat dala. Baina, bai, ja, baki pantalla baudela 240 hertziotakoak. Ez dakit ze puntutaraino ni behintzat, gai izango nitzaken, 144tik 240irako diferentzia hori nabaritzeko. Jo, ni adibidez hori ez da, aipatu dut askotan, Steam Deckan 240 hertzitan jarritze pantai eta gero 240 FPS-etan jolastute. Osa, igertzen da ez, aldi dauela 60-tik, baina oso ondo jolastu leke eta ez faltan botuten, bez, azkenien, rendimendu zematu betzen dan, eta bateriz zematu betzen dan. Nik pentsat, ez dut ikusten biherrizin hori ez, ja, 140 jotzeko, edo ez dakiz zenbatera. Baina, Lander, zehun ze jolaze bai, ez? Adibidez, Erikek txatean ipentzen du bezala, beha Baldur's Gateen, PS5-ean ibiltzen dela, 30 dagoela limitatuta, eta adibidez, Baldur's Gate baterako 30 nahikoa eta gehiagi dauzkatzu, ez daukazu hainbeste. Baina adibidez, leheno aipatu dugun bezala, Street Fighter baten baldin bazabiltz, gauza oso azkarrak eta asko zien behar dituzunak denbora... Eta kompetitiboki freima kontatzen dira. Hori, freima kontatzen dira. Hori baino garrantzitsu haue, kompetitiboki interneta izango da beti. Hori bai. Kodi ebera, eta bar.
Claro. Bai, nik uste dut, hiru elementutatik, GPU-tik komentau dienak, izpien trazadura izango dela, impacto handizena daukana, ze benetan itxuran aldaketa handi bat suposatzen da. Bai. Nire ustez, Bai, ikustu eta ados garela danok. Baina hori, askotan, esaten dituen gauzak bai izan lehizke igual saltzeko edo, baina, a ber, izpien trazadura interesantia da, upscaling-a bai interesantia da, ze, kare, moten dutzuna da, gehiago, fluidoago joatia jokua, berdinarekin. Eta, bueno, gero hori, sortika bereizmena, alda benak, baina ikusiko dugu hori nora doian. Alere, oso ondo ez dut ulertzen Sonic ze mugimendu nahi duen egin PS5 Proa ateraz, ze alde batetik bi arazo ikustitut. Bat, aipatu izan dugun aurreko hainbat saiotan, adibidez 2024ean Sonic ez du bere buke insignietako jolasetan jokorik aterako, eta hori aipatu genuen bezala nahi bintzat errore bat irutzen zait. Eta bestalde irutzen zait baita ere, PS5ak oraindik hardwarea, nidak iala behintzat, sentsazioa ematen dit, oraindik ez dala guztiz esplotatu hardwarea daukana, potentzial hori. Hortaz, potentzial hori guztiz esplotatu gabe daukazunean, ateratzea kontsola berri bat askoz potenteagoa dana, GPU aldetik behintzat, zer zentzu topatzen diozu? Nik uste dut doala, zuk esan duzuna, zikerako kontu gaitzik, hori ondino untxestekiela buke insigniarik argitaratzeko asmorik, baina horreli lotutu ikusi gendun bai, albiste berien, txosten bardinen, untxe da bizela ja kontsolin salmentak bera itzen, eta hori da laurengo gaur ikuspena. Orduen pro bategaz, azkenengo boltsadatxu hori emoti belaunaldi honeri, eta ja PlayStation 6-ra begira jartzi, edo... Ez dala, gura aldetik azkenean ikusten dugu da inigo, a ber, ez da bier PlayStation 5 Pro bat. Baina, klaro, publiko orokorari begire, basango da, bitxu, kontsola barrizatu dugu, bitxu zo ondo, bitxu grafikoki zelako aztakeri zedan, eta horregaz, beste salmenta batzu lortuko da. Baina, bueno, oraindik ez dago Tom Hendersonek ez du eman datarik. Ez. Baina, nei harrituko ninduke aurten izatea, ze horrelako kontsola bat pro bat ateratzen maezu, jolas bat gabe akompainatzen duna, ez dakiz ze zentzuru izango luken kontsola gazko. Ze normale, holako kontsola bat ateratzen maezu ideia hona izaten da, aldi berean ateratzea jolas oso potente bat, non aprobetxatuko duna potentzia extra hori, ez? Eta diferentzia hori markatuko duna, baina jode, esan badegu 2008an ez dagoela jolasik... 2008ko zer gaurtien, hau da 2008ko apirilera arte, ondina. Beira, pentsa. Asko geratzen da. Bai. Orduan ez dut ikusten ze mugimendu. Egia da, agian datu hauek garan prozesuan dagoen kontsola batena da, eta igual 2008 amaieran ateratzen da. Baina, bueno, nahi irutzez zaizkit bastante datu asko eman direla, epe luzerako izango litzateken salmenta bat balima, ego irtera datek izango aluko, ze, ia teraflop guztia, bueno, teraflopak 33,5 izango ditula, zenbat portzentaian hobetuko dan, datu guzti horiek eman dira, eta normalean datu hauek ematen dienean, irtera data nahiko gertu da honea izaten da, hortaz. Ez dakit, oso arraro erutzen zaigu. Presioa geiztia. Bai, epatu behar da, hori, Tom Hendersonek zabaldu dauzela datu honek, ez? Baina gero IGN agertu da gaur apurbete pisu emoten, ez? Antzadan ez egiazkoa dizela, edo euren aldetik bintzet, kolako zer komente dabe. Orduan pizuekin badekie. Eta lehen komentu duzuna zarritz oso adoz, egongo belaunaldi honek ez daukin benetan kontsolan aldetik ez dugu ikusi beda esploteta edo aprobetxeta, bai PlayStation 5, bai Xbox Series, ez dugu ikusi hola, ez? Joku... Oso zorua izan da, ez? Generazio hau, batez be Xbox eta batez be nire ustez PlayStation-erako, eta hori berez PlayStation-ek gehiago saldu da dela, kontsolak eta azkenian nahiko ondoreten jakola ematen dau, baina oso zorua izan da, gogoratzen naiz, lehenengo guztian zetara zeban, zela zan hau, Psychonauts bi etara zeban, hola ez, lehenengo tarikoa zeukana PS Posten esklusiba zan?
Ez Ez Xbox Series. seko Series. natz Returnal. Xboxen. Hori, Game Passean zegoen. hori, esaik honetz. Ratchet and Clank Demon's- izango da? Igual, Ratchet and Clank. Neukan bitxua. Bai, Hori eta da, Demon's Ratchet and Clank. Souls, eta bai. Bai, baina izan da pixkat, hori, ez da egon nola pelotazo handi bat, hasieratik jokuak beti egon die, irtetzen dien, gehiago Nik uste dut- etaratzen da ben. A ber, PlayStationen kasuen, eta Xboxen be bai, pasezala, lehenengo jokuek zirela kontsolarako, PlayStation posterako, eta nalakorako esklusiboak, eta gero, txipen eskasegatik eta bar, hasi zirela belaunaldi arteko jokuek ataten, adibidez, God of War barrize, PlayStation laurako Ja. dabe bai, Spider-Man, Konsolak eta bar. elikatzeko, ez? Spider-Man igual ez. Osea, aurreko konsolak Hori da. erabili ahal izateko. Hori da. Hori da. Ze ikusten bien, ezin gobizla saldu kontsola barri horrek. Eta orduen, grafikoki hor egondalako oztopo bat, ez? Hasik eran esan agoten, Ratchet and Clank aipatu duzu, baina Demon's Souls, Returnal, bat dizela benetako PlayStation Bai, esklusiboak. bai. Horre bai, ziren potentiek, eta jo grafikoki hasta keritxuek ziren, ezin bariko lan ez, beranaldiko monstroenak, baina bai zen direneko politzek, orduan. Bai, hori da, ez, esaten da Erikek, hori, Ratchet and Clanken komentatzen zala, dimensio aldaketan, bai, bate zala, neiko bizkorra, eta PS lauan, kistona tardatzen zebala, eta kisto movida zeren hasieran, eta gero geratu da bizkat, isilik, igual zuge esatuzuna errezoi gaiti, baina moten dau, ez, aprobetxau ez tala egin asko PlayStation bosta, noski daukana PlayStation bosta, osea, ondo ibiliko zan, dana ibiliko jakon perfecto, eta igual merezi izan dago, ez? Baina sensazio bat bestetan ez dana gertatu da loengoan, ez? Ez tala egon hori, ni goratzen ez PlayStation Lau eta PlayStation Lau Pro eta bai zeukala sentzu geixo, ez? Jendiak denbora guztien zeuan. Ne generazioak, Bai. irutze generazio bat dala Xbox Series X-ena eta PlayStation bostana, Bai. oso pobrea eta dana. Ez da pelotazo handirik egon, ez dakigu oraindik zenbat irango duen generazio honek, baina PlayStation bostan Proan ja lehengo kantos de sirena entzuten hazigea, bere garaian Xboxek ere gogoratz, ez banabil gezki, Xboxek egin zuen podcast hartan, segon zurrumurre aurra itxiko zitula konsola hardwarean atala itxiko zula, eta zean, han uste eta ipatu zutela hardware berri duen konsola bat egiten aiziela, Lander, gizkizua, no? Bai, hori iberridoa sana, eta bai, hori da. Euskalo, hori noizko, Euskalo. Horren, ez dakit bi konpainiak zertan dabiltzan, ze joko aldetik oso eskasak geratu dira, nire ustez bi generazio ontako bi konsola Sony eta Xboxenak, eta konsola berriatik itziten jarrotea, ez dakit. Tokiz kanpo da. Igual, bai, epatu behar da PlayStation bostak aprobetxe daben, edo erdia aprobetxe daben kontu bet errealitate virtuala izan dela, ez? PSVR 2 betaurreko horrekaz. Ja. Baina ez da izen eurek espero da bien modukoa, ze gaur entzun dugun albiztien, komentetan da, ekoizpenak gelditzuen da bela, naiz eta PC-erako balizoko da bela komente bien oinegun batzuk eta bar. Baina hori, salmenta eskasagaitxik, ez da usela oso ziur, erakargarri ze bat izen edo ez, PlayStationeko jokara izen txat, azkenien kontsoliek gehi beste, ez da izin balizo da benoin. 1.000 eurotara joate zala, bentsate hasieran. Hori da. Eta, jode, ja, die horretare, zela langa oso potentiak, presioetan. Hori da. Bosteuneko langa badago, psikologikoa, beste badago milakoa, eta... Honekin zer Azkenik eros egoteko jokuek, bez? Honekin izango du zer ikusia PlayStation o PC VR biak PC-rekin kompatibilitatea izatea ateradan horrekin. Nik uste Sonic orokorrian esklusiboak kentziana eta hori dana horti doiala. Bai. Eta hau berdina da, jogada iguala da. Bai, hori zeda azkenien ikusten dabe, salmentan aldetik igual ez dizela altzen eurek aurre ikusten bi esan zifratara, eta orduen beste plataforma batxutara saltuten dabiz, PSVR bizen bekasu hori da, azkenien modu errez batien aldaberuan PC-era seguruenik, eta seguru hazikera batetik artik presteuko biela. Eta horregatik, aprobetxe eta listo. Da jokuek bekaleratu alba da bezan PSVR biko esklusiboak PC-en, listo, beste hainbat salmenta deki izor. Bai, hori du. Ze batez PC-ko merkatuen bai
bai espero dizela, ez? VR-ko joku horrek edo betxeteko gogizau dauz, eta orokorren ez da gauza handiri jasotzen. Ba, oin hori metron jokue helduko dana, dekogu, ez, etorkizunera begire, baina bestela ez da joku potenterik edo bentsete enpresa handizen VR jokurik, ba, bezerako azken finean. Ja. Pixka geldi geratu da, ez? Are, ne uste saiatu zen Steam, Alixekin, eta ondiokan ez da barrenkau biadan bezala. Bai, baina horri bat abien kriston jokue eta gero hor itxi bian, azkenien. Osa, ez dago beste jarraipenik horregaz, ez? Jarraiko hartuzunik. Entzude beste jolazen bat, baitare, ez dakit, aterata ono, atera zen, jolazen bat baitare ondo dagona UR-erako, baina jode, naiz gogoratzen hori izena. Bueno, hor, Subnautikakoa beti itzen da, bez? UR-ko berzinua, eta... Bai, baina zeatik horaz, baina Subnautica ez dago prestatuta VR-erako, esan nahi. Ez dago eginda VR-erako esklusioki. Hori da, ez da esklusioki, edo ez dago eginda pentsatzen VR-erako. Adiz, Alix bai horrela dago eginda. Eta Alix jolaztu ezakezu VR gabe, hori da. Baina... Mod batekin. Baina ja ez da jokua, ez da... Claro, ez da joku RSS bat, hola, esplorazioa oso bizkor bukatuko dana. Grafiko giztuko. Kambio VR-ekin, kriston erronka da. Bai. Ados nago. Ez tala irten ba, gauza bat, hola, VR-erako prestatuta, saiatzen dana, zukutzen, ez? VR-ak ematen dutzen aukerak. Hori da, eta igual, bai jaso duguz beste estuizio txik izan aldetik, bai mod bitartez edo ofizialki VR joku oso interesgarrizek, baina hori izan nahi nebana da, handizen aldetik ez dugu lezer ikusten gaur egun. PlayStation bai badabil, noiz ipinien zuzarratoten, Steam posturtien behin edo bilko da jokuren bat prestetan, baina bestela ez dago babesik, ez, VR entzat. Hala, ikusi berkoa, naiz eta Alixek jolaz oso hona atera dan, ze puntutaraino izan dan ekonomikoki bideragarria. Nik uste baetz, baino Alixen exitua inok ez dizu garantizatzen. Eta... Ez. Eta hori ere, pentsatzen kontutarrak gutela. Steam... Bai, baina nik uste dut Steam bezaiatzen dela askotan, exitua baino gehiago xasatzen, ez? Merkatua. Hori gune esaten, bai. Gainera pera dauka VR neiko kit garestia, orduan interesatzen jako. Jendia aztema da ontarako, eteratzen produktuak, nik igual saltzen don neria gehiago. Eta orokorrean, ez? Pizka Google ekiten zebana hasieran Androideko mobilekin. Zaiatzen zala merkatuari ipintzen nola pauta batzuk. Eta itxezitxoan hortarako bere modelu etaratzen zeban, ez? Lehenko Nexusak eta Pixelak eta G1 eta... Bai, azken nire Steam-etxako interesgartzea be bai, ze VR mundu hori sasatzen badozun, gero Steamen saltzen badizen, eurek erutzen dabe, euneko gota marra, esango tutor, beti dagoela mugimendu bet, ez? Eta hartu emon bat, bai. Bai hori, PlayStation bostan urrengo modeloa aipatute, aipatu dugu bai Xboxena, badeko guz Xbox Seriesen urrengo pro modeloak izango zirenak ja filtre ziren, hor epai horretan, ez? FTC Activision Blizzarden epai horretan, hor ikusten zan. Espilauko disko irakurgailurik eta bar, baina, gauza interesgarritxuk azetorko zirela. Gero, Switche be, derregorza epatu behar dugu, ez da? Jasurrumur duanak oso potente, dinoie, argita garbi, 2005ko martxoan ikusko dugule, Switchen oinordeko hau. Eta, azkenien, igual ez da belanaldi guztiz berri bet, baina, laster kontsola barri, tanetariko kontsola barri ze jasoko dugu, zela, azken finien. Bai, ikusi horko da. Baitare haber publikoak ze harrera ematen dion. Ni desde logo PlayStation bosta daukat, baina proa aterata ez dut inolazko beharrik ikusten proa erosteko. Nik behintzat. Gero, PlayStationa bosta ez daukanak, edo daukana, baina zerbait hogea nahi dunak erosi nahi alizetea, bakoitzan nahia izango da. Ez aritz. Demon Soulsen... remake ateratzeko PC-erako eta listo. Hori lasterreko zibero guai ala bai. Bai, ondo. Oso ondo. Lehengo hori, Demon Souls, edo lehengo zela Bloodborne? Demon Souls lehengo, Hori aspaldi filtresan Nvidiako zerrenda horretan. Vale. Nik uste ja Gran Turismo gaz eta Demon Souls horre dizela muntxe momentu falta izenak, ez? Ja, Tsushima jasoko dugu, Horizon
Forbidden West be jasoko dugu laster, eta gero The Last of Us 2, seguru helduko dela, remastered hori PC-erako zan, argita garbi. Eta Gran Turismo. Eta Gran Turismo faltea bai. Duen horrek izango ziren momentuz. Oso ondo. Bueno, hau dana aipatuta kontsoletatik hemen esaten da etxatian, norbaitek esaten da, Bloodborne porta egiteko, ez egiteko remasterrik. Hori, bueno, bai. Bai. Remasterra bai, Bueno, remake ez, hori da. Hori da, ez, aldatzea bakarrik itxura asko jota. Eta zuzenean jolasteko aukera ematea, baina dana berdin mantenduta. Bere izmena aragotzi eta FPS-iko betu ondo benetan 60 juti eta hori desastre egon zena Play lauen, eta listo. Bai. Ez, Dark Soulsen eta Dark Souls remakeen artean dagoen diferentzia hori, ez? Ez dagoela diferentziarik isa. Bai, hori da. Bai, zehose gaitik izango da. Bueno, hori, esaten ebana, 3. albistea, ontaikoa izango da Embers of the Evening, lehen Project Umbra bezala ezagutu ginoan 2022an bukaeran, baina azkenian Donostiako Preneris Estudioan urrengo titulua Embers of the Evening izango da. Eta, azken asteotan, hainbat xehetasun ematen ibili omen die, bideo irudi batzun bitartez, ez? Steam plataformaren jokuan fitxa ireki dabe, eta irudi batzuk ezagutzera eman ditue, eta, daukagu aukera desiratuen zerrendara gehitzeko. Eta baita jarraipena egiteko, ez? Biak pentsatzen. Hori da, bai, askotan epatu inber da, ez? Moten dugu tontri badala wishlistan kontu edo, baina ez da. Ezagutzen da, bai. Garatza egintzat oso garrantzitsu da desiratuen zerrenda horretan, alik eta jente gehizen batzi, Ze azkenin hortik zabaltzen dabe jokue, ez? Hortik algoritmoak zabaldu etzen dugu beste jokalari batzungana iristeko. Eta askotan insistitzen dabe, mesedez wishlisteri emoteko, eta horregaitzik, ez? Holan hasi dire Praneris horko amengoak Embers of the Evening zabaltzen. Hori da. Hori da, ni badaukat ja, wishlistean, eta baita jarraitzen listan. Eta, ez da eser kostatzen, eta gainera, etetzen danean gero zuk erabakiko zu, erosten dozun ero ez, baina ikusiko dozu trailerra, esango dut zesema hori da ben, inkluso sartzen bajatzu deskonturen bat agertuko jatzu, eta ez, Donostiako estudio bat da, igual merezi da, bentsat jarrepen egitea. Gustatzen bajatzu bentsat estilo ontakoa, ero aldrebes, ez? Kasu honetan, normalen beldurrezko jokoetan izaten da, toleratzen baldin badituzu, ero beldurrezko jokoek espaseitxu atzera botatzen, orduan probatu. Pentsatu, beldurrezko, ez da gizela izango da, beldurrero tentsioa, zuk zeratzen duzu. Nik uste dut, bizik, ez da, zentsu baten, nio gaztinen bilurra erotzen dutxu bat, eso kakati bagazaren, osak, hortik tireko. Premisa izango zen, eguzkirik, bai esan Aritz. Ez, ikusten nahi tutxeko zuzenekoa marrazki batzuk, ilustrazio batzuk, pertsonaiak konbertzazioa eta pertsonaian ilustrazio da gogoratzen dit pixkat, ez nahi zibili, baina irudia ikusitut Disco Elysium estilora eta, ez? Niri gogora gazte asko Dishonor, aurreko horrien arkeinen zetik, ez? Bai, pentsatu zuek, Disco Elysium eta Dishonoren artean. Oso ondo. Bai, irudiak oso batez ere grafiko polita, baina niretzat ilustrazioak ematen dabe batez ere begira. Nortasun puntu hori, ez da? Oso txukuna die, oso txukuna die. Osea, ez da normalean indi batian ikusten dozun kalitatea, ez dut esaten kalitate txarra egoten dani, baizik eta estilua be, marrazkia eta irudia, dala gehiago joku potenteago batena. Eta hori batzuentzat izango da txarra bat, eta beste hori esaten nahi dut, baina bai. Azkenean iluntasuna izango da nagusi hemen, izan be eguzkirik gabeko mundu bat izango da, hemen protagonista, itxaso beltz ilun bat zeharkatzen daben ontzi bateko marinel baten bizitza jarraituko dugu. Munduaren bukaeran aurkitzen dan kondairako itxasargi baten bila, gabit, eta badago iluntasun bat, ontzia zein burua errepatzen dozkuna, eta beti ibiliko gana honi aurre egin nahian. Orduan, lehen pertsonan jokatzeko beldurrezko lan bada, niri gogora azten dozt, hola irudiak eta pixkat The Call of Cthulhu, ez dakite gontzan dala esain beste, holako berzino bat, eta badauka
kutsu bat pizkat, zure linternakin Jo, nahi amnesia. iluntasuna apurtzeko. Amnesia. Amnesia bai asko, bai. Ez, gehiago, igual, Call of Toulouse itxasoa eta ontziak, eta baita emoten da ben estilua ontziaren eta pizkat zaharragoa, eta hola, nere imaginarioan, Baina bai, amnesiaren kriston itxura dauka. Orduan, bueno, izketaldi luzia bare, tripulazioko gainerako kideekin, gainera sortzaileak ibili die kide hauek aurkezten, eta, bueno, dauke aurten estreinatzeko asmoa, baina data zehatza ez daukago oraindik. Eta esan behar dana da baita hemen pizkatenik sorpresara mando zegaitik. Iaz antolatu ginoan jokotekniako bideojokuen euskal jardunaldian, ekain zarraua, Prenaris Estudioko arduradun nahin zuzen be, ekarri ginoan. Eta nik, konturatu naiz, begiratzen, neban ikusi ekain zarrauan itzaldisa. Eta hasi naiz, hau zala eta begiratzen, eta oso interesantia pentsau jat, ez? Eta gainera, bueno, oso ondo berbaitzen da, basik gomendatzen dute jokotekniako bideotara joatea, eta biztasoa jotzea. Ze merezi dau, ez dakite zerbait esaten nahi dozun, honen inguruan, abaritzo Lander? Ez, azkenien, horiz ez da, bertan inban berba, lehenengoz ja, Inverse of the Evening hori buruz, apurbete premisia aurkeztu dozkun, baina, horiz ez, baitze, Praenerizen ibilbidi buruz, zelan hasi ziren, ze helburudek izan etorkizun hori begire, apurtoria aurkeztu duzkun, hori nahi kontesgarrez ez, jakitzie, bertoko Euskal Herriko indi baten astapenak zentzen dizen, eta noraino jo aldaben, edo zehaz modekin jakitzia. Bai, ematen duenera estudioa dela pixkanaga baina pausa handiekin azten ari dana, eta hori beti albiste hon bada, ze ez da izaten zoritxarrez ainoikoa, estudio hauek sortzen dienak, hemen Euskal Herri mailan estudio txiki hauek, eta proiektu beti handi eta gora jotzea. Baina Praenariz ematen duna, ez bastante erritmo honean dijoa eta bastante proiektu interesanteakin, beraz. Eta estudio ausarta, bai, esate zeban, etara zebela, bigarren jokoa aurkeztu zebela, lehengoa etara aurketu. Eta holako gauzatxo batzu badare kuriosuak, eta bai, benetan postekoa da, aritzek esan duen, holako lanak eta holako estudioak egotia hemen. Hirugarren proiektu bat dauka, ez? Bueno, zeukan Silent Swan, bai? Eta dauka hirugarren proiektu bat esku artean, Arima Lot, eta gainera dago doako bertsio bat, 2022-tik. Dago aukera, itxionok ez baldin banago, daukazue gamerontxe.euseko blogeko artikuluan, daukazue bertara doako bideojoko txikia ikuspintzen den lekuan, Arima Lot, daukazue aukera sartzeko eta jolasteko demo bat. Eta, bueno, oin dabiz, hau hobetzen eta hunditzen, eta aurten irtengo da, ordenpeko bertsioa. Baina, estetika be, ikusi nerioen Animal Lotzek gehiago gogoratu doz, igual, Siberia. Hola, biztaso batean. Bai, ez da, bai. Halako aventura grafiko irudimintzineko sarrana, eta bar, ez? Hori da. Hori zea, bai, orokorrien Prenerizen jokuek oso erakarrazik iruditzeat, ez? Nahiko berezizek, eta merezi dugu, ez? Jarraitzi, Postekoa berton alako zozer eukitzi, ez? Baina, nahi baduzuen beste euskal joku bateaz jarraitzen dugu. Ze saioan ja hainbat biderrez aipatu dugun One Last Breath itxuruzoa, ez da? Eta azkenik, gitxi falte daku jolastu alizeteko. Martxoaren 28 zen kaleratuko dabe plataforma eta puzzle aventura plataforma nagusi guztiztan, ez? PC-erako, PlayStation-erako, Xbox-erako eta Switch-erako ikusiko dugu. Eta aipatzen gendu moduen, Inside eta Limbo moduko jokuen bidie jarraitsiko dugu, 2.5 dimentzinoko abenturi izango da, plataformak, puzzleek eta barri ikusko dugu, alako puzzle simpletxu gainitzen biliko gara, ez? Izaki beldurgarrezek gaitzik ISH-eko. Baina, batez interesgarrezena da, bere atzien dauen ibilbidi, ez? Oin, jabusto bigarren denboraldi zen zala aukik gendule eneko zubi aurre sortzaile gugaz, elkarrezketi ditzen. Baina gaur egun, ulertzen dutena gaitzik behintzet, garapentaldie guztiz desberdine da. Ze, bueno, justo enekoaz elkarrezketin gendu nien, jakin gendu horrez da, Munatek Studiosek, garatzaileek, hainbat arazo eukibiezela, PlayStation talentzegaz,
horre antza danez lizkarrak egon ziren, desadostasunek, akordizioak ez zirela bete, eta laguntzi espiela jaso ez, hazikera baten agitu zana. Eta orduen hortik banatu ziren ja jokuen garapena nahiko aurreratut egon zanien. PlayStation Talentsetik ISN bien, eta Nexion Labs dela Nafarroko garatzaile bat, eta gero Espainiako Katniss Games argitaletxegaz elkartu ziren. Printzipioz joku ondino handiz hau eitzeko, eta ederra hau eitzeko, ez beste maila batera eitzeko asmoagaz. Baina, azkenengo hilabetietan, enekok berak proiektue albo batera eitzi ban, Munatic Studios desagertu izan, eta gaur egun Maniac Panda Games deitzen den beste talde nafar batek hartu deu garapena. Orduen hor naste asko egon dire, ikusi, argitaratze dati iragartzerakoan jokuen beste pidizio bat kalertu da bai, ikusileke ez da lagun aldaketan dirik berez, hazikera batetik hasi zirenagaz jarraitu da bela. Baina, zalantza asko, inkognita asko, ia zelan urtengo da nau, ia benetan ze aldaketa gondizen atzien, eta gure aldetik, ez dakigu, euskeraz kaleratuko dan edo ez, ze bentset, eneko gonzala bai iztatut egotezan euskarazko bertzine bat, baina eurekaz, Maniac Panda Games eta Katniss egaz harremanetan jarri hostien, ondino ez dugu erantzuni jaso, ez dakigu benetan euskeraz kaleratuko den edo ez, eta ia sorte hori dikogun, edo behintzet eso zer bai iztatzen dozkuen, azken finean. Bai, igual lehen falta izan jakuna esatia da, aurreko Preneris Studioko jokuetan, euskera zeintzu daren, dana daren, ero badakigun. Bai, desalen zuen berez, euskeraz dago, ez da justo itxulpen ikonena, horre gugaz da biz apurruet ez, hori itxulpen hori hobetzeko elkarlanien, ia lortzen dugun kaleratzea. Baina Embers of the Evening momentuz ez dakigu, ekainek komentetan ez da ipatzen maraukeri urteko dan edo ez, edo gogori euskaratzekoa, baina ez tekila oso argi. Eta okeres panabien, Ariman Lotz bera bai badeki asmoa euskeraz kaleratzeko. Olako zozer gogoratzen. Demoan ez dago, demoan inglesero gaztelera bakarri dago momentuz. Baina, hori, asmo hori baldin badauke, postekoa izango da. Okeres panabien bai alako zozer zan. Bera, desde luego, zela esan, kain zarrauak ederkitze zegoan, así que espero dugu, ez? Denbora eta baliabide horrek eukitzia, eta bestela, ia baseo zein leiken. Bai, honen kasuen bai epatu behar da, desaren zuenen kasuen, itxulpena euskaratzi bera ez da oso ona, baina antzeko apasetan da gaztelanezko bertxino gazu, bai, eurek berez ingeles eskaleratu bien, ez bien beste hizkuntza batera itxuli, ez penukin denporarik hori itzeko ez, naiz eta euskera eskaleratu nahi zen. Eta gero PlayStationen, PlayStation Talentzen aterpien kaleratu bien desalen zuen, eta hortik beste emat hizkuntzatan eukitzeko aukera hori jaso bien. Baina azken hori da arazorik handizena euskal garatzaiekaz, ez? Ez tekie incentiborik edo babesik euskeraz kaleratzeko. Eta testu gitzi dekon joku bet badan, bastago arazorik, hor egun bet hartuko dabe, eta itxuliko da testuek, baina justo desalen zuen dala alako aventura grafikoa testu pilo bategaz, hor ja ez da bakarre denpore eukitzi, baizik eta Ganoraz etxeko sozer, Ganoraz etxeko azkenien hor itxutzaile bat bihar dozu, zuzentzaile bat bihar dozu, ez da horren erreza, eta orduen horretarako babes hori bihar da, ez da. Bai, beti izaten duen bezala. Faltan botatzen dugu, erakunde publikoetatik aspektu honetan laguntza ematea garatzaile hauei. Euskaraz ateratzeko. Bai, guri laguntzen dozkue pixkate zentzu hortan, eta guk egiten dugu zati bat, baina benetan ez daukagu muskulorik hortarako, ez? Eta igual, falta dana pixkat errealitatea ezagutzia eta bideratzea baliabideak komenidan enpresatara edo proiektutara. Azken finean, telebistan eta olako plataformetan badago minimo bat, ero egiten da, olako apostu bat egiten hasi da, bentsat azkenengo urtetan, eta igual, bideojokoen munduan betokatzen da zehatzago egitea, lan hori. Bai. Bai, zoitzerrez aipatzen duzulez plataforman kasu eta bar, horre ikusten izan dugu, Netflixen bai, oinko badauzke usak euskeraz, azpititulok eta bar, baina horbe zuzentzaile edo ez beste babes falta bat ikusten da, ez bakarrik euskeraz, gaztelania ez bai, akatsasko eta bar, eta bideojokoen munduan azkenin antzekoa da, ez? Gehiago funtzionatzen da, apostu egiten baldin bada, eta itzulpena egiten baldin bada, hor bai ja kalitatea beste badala, ez da? Azkenean itzultzaile profesionalak eta
ondo egiten dabe. Baina agian testuari beti etxako alako mimoa eskentzen. Eta hor egoten dira laso handienak. Bai. Baina, mintxet, ezer badakigun One Last Breathena komentiko dugu, euskera helduko badan edo ez, momentu hori, harmanetan jarri gara garatzaiekaz, eta ia arantzuten dozkuen. Baina nahi badozuen, aurrera etzen dugu, hor labur pare bateko guz, nahiko interesgarrizek, eta saio amaitxo aurretik, ez, komentetie falte da. Lehenengo albizti dekargune laburren artien, da borroka joku mitiko baten jarraipenan bidizio barrize jaso dugu gaur. Fatal Fury, City of the Wolves, erakutsi dabe, aurretik jaso genduen, oin urte bete, urte pare bat okerezpan abilen iragarpen bidizio bat, eta oin ja gameplays erakutsi dabe lehenengo biderrez. Fatal Fury espaduzun ezagutzen da Terry Bogard mitikoan bideojoku izango zena, arkade aretoetan hainbat eta hainbat joku ukigendu zen, 80ko hamarkadan, eta, amendik jaizo esan bebai, amendik eta beste hainbat SNK Studios beste hainbat jokutetik, The King of Fighters, igual ezagun hau dela ez, borroka jokuen munduen, hortik jaizo esan bebai, crossover moduen ez da. Baina, Fatal Fury City of the Wolves da, garo, Mark of the Wolves bideojokuen jarraipen ezengo zena, Fatal Fury saga barruen kokatzen da. Eta, barakutsi dabez lehenengo personezek izango zirenak, hor batzuk mitikoak, Terry Bogard, Rock Howard erakutsi dabez, gero beste hainbat borrokalari barri bebai. Eta tal estetiko, nahiko politxegaz, nire orokorrian, irudimentsioko borroka jokuk eta astosti horren besterak hartzen, baina kasu honetan, nahiko politxe dagoela esan birra, batez be efektu eta aldetik, batzutan gerra falteiak ela sanliken arren. Baina nahiko lan politxe, nik uste dut SNK-an salik beti inspire dugule bidimentzinoko lako sprite potentik eta bar, The King of Fighters amairu oso naiz izan zentzu horretan, baina diru larri izeten da antzadanez, eta orduan gura dabe irudimentziotara jo. Eta, horize, erakutsi dabe lehenengo gameplay irudi batzuk, borrokanak, oso itxurosoa, oso bizkorra moten deu. Eta ondino, 2025 kaleratzeko asmoa dekienez, espero dugu urte betien hainbat borrokalari erakustie, hainbat borrokaleku barri bebai, eta horregen Fatal Fury barri honen berritzesune jasotxia. Ondino ez dut uste plataformari dakiguni bez, bide batez, orduen falte da, ez da, iragarpen asko falte zentzunetan. Itxura oso poletauka, pixka zelxadina badauka, ez? Bai. Oso saga mitiko da, nire betxet gura negan ez, The King of Fighters, berez, baina Fatal Fury da gehiago, bat versus bat borrokak, antzine, apurbete ondoakin funtzionetan bien, ez atera salto eitzeko asmoak itzen zenuen da borroki bi planetoan eruten zan, eta bar. Oso mitikoa da postekoa, olako joku beti izultxia. Ia, zentzu baten ondo pertsona barreziko godi, nik uste duk eizen duk klasikoa gureko duguzela buelteti, ia hori pasetu da. Eurera goazne badu zuen, ze beste joku oso perezi baten dati ezagutu dugu. Animal Well deitzen den bideojokue maiatzien 9 zen estreneko da. Ez baduzun ezagutzen da, lako indie Metroidvania oso berezi bet, Big Mouth deitzen den argitaletxiek kaleratuko dugu Switchien, PlayStation bostien eta PC-en. Eta da, Billy Basso deitzen den garatzaile baten bakarkako lana. Olako slime moduko bat kontroleko dugu, pixel arte estetik igaz. Eta mundu zabal bat esploretu izango da gure helburue, objektu desberdine bildute, puzzliek garrantzi oso handiz euko dabela, pisu handiz euko dabela emoten dugu. Ez bakarrik bidizioa gaitzik, baizik eta bidizioetan dauzen sekretu gaitzik. Antzadenez, garatzaileek alako sekretuek edo puzzliek batzen izen dauz bere bidizioetan, gero komunidadi horrek argitzen jundala, gauza desberdinek ez, topetako eta bar. Eta oso berezize, eta hor dino jokuek horreli lotute hainbat geruza hauko dauzela, ez? Azteko da behin, plataforma joku bat izango dela, gero atzien puzzle, oinarezko puzzle batzuk egongo dizela, baina gero gitxienez beste bi geruza egongo dizela horren atzetik, puzzle oso sakonakaz, komunidadik elkarregaz gainitzu birko da bezenak, garatzaien arabera segurunik hainbat eta hainbat inoz gainditu gabe egongo dire. Orduen lako jokuek guztoko badeko zuzan, merezi deu, ez, jarraitzie, eta estetik aldetik behintzet oso politxe moten dugu. Eta PlayStation 5, Switch eta Steamen izango dugu, ez?
Horize da. Big Mouth epatu dut, dala argitaletxie. Ez pausun ezagutzen hau da videogame tanki mitikoan, youtuber mitikoak ireki ban argitaletxie. Bai, jolazak oso itxura polita dauka, eta nahiko berezia, beraz. Adion berko naiz. Bai. Datari badaukagu? Xarma, Bai, epatu dut maetzaren 9 zen estreneko dala. Bale, pasatu zen. Emote zeban hori, Pixka Hollow Knight, eta gero hori, emoten da, pantalla bakoitza puzzle bat dala, eta puzzle hori dagoela oso ondo landuta, Gauza desberdin asko ikusten dira. Horize da. Eta azkenengoa, Bai. Nik okua daukate, haber esaten dozun, hori buruz. Eta bukatzeko horize da. Lander... Bueno, Yellow Taxi... Bai, Lander, pixka galdu zaitugu, baina, bueno, ontxe segiduko dugu eta sartuko dugu, Nola baitu, mosketan bat ere inbeako duzu. Horize, uste ja pizirina biela, bai. Ekarri da nazeneko albiztie da, olako plataforma joku Berriz, kale indotu. Hori da. Lasai hartu 2 minutu eta ondo bukatuko dugu eta listo. Bueno, azkenengo jolas hau izango da. Bai, bastante aguanto gotza, Nik uste dut azkenengotan nolako amago txiki batzuk egin dituala. Eta ja, ez da bukatu hori, azkenean da internetetik egitean txarra, Estudio batien egin beharrean. Hori dauka, baina, bueno. Guztiz adoz, betxet ez da oin saio pare bat eukine ban amesgaiztoa modukoa, baina... Hori da. Baina, bada esan behar dugu, saio hasi aurretik, Landerrek oso ondo, itzali da bela ruterra, berriro piztu dau, eta alata be, tak, gero bukaeran ikusi. Baina baita ere... Ezertarako balize da ben, edo placebo efektu da, baina bai. Deirako erabiltzen duen aplikazioan arazoare izalezke, adibez damean ikuste zaitut geldik zure irudia. OBS-en ez, baina VD honin joan bai, geldik ikuste zaitut. Nik mugimenduen ikuste zaitut. Horregatik, oso, ez da, bai, holako gauza batzuk egiten ditzu, ez da? Bai. Nahi baduzun hori zen, bai, azkenengo albiztiaz jarraituko dugu. Alako plataforma joku bitxi bat ekarri otengoan, Yellow Taxi Ghost Broom deitzen da. Eta, irude plataformak eta Crazy Taxi batzen da bezan, zentsu baten behintxet, indie soroa da. Panic Arcade deitzen da talde italiar batek preste deu. Apirilien 9 zen estreneko da, eta, demoa probetako aukeri egon da, eta ni proben eban. Dalako Nintendo 64ko atal grafikoa hartzen da ben, bideojoku horretarikoa, eta, batez be, garai hartako 3D plataforma jokuen harimia hartzen dugu, Batez be kolektazon deitzen dan generoan borgildute, hori da. Alako bildu masal edo bildu magile jokuena, orduen. Gauza piloko guzbiltzeko, misino piloa gainditzeko, baina jokuen berezitasun handizena da, taxi bat kontroleko dugula, olako jostaiuzko taxi moduko bat. Eta, garatzaileek dinoenez, ez da ongo salto botoirik, horren ordez, alako aldapatetik eta turboa erabiltzen ibiliko gara, plataformeo hori einalizeteko, ezta? Orduen berez, oso joku koloretsu oso politxe, veteranoantzako edo bentzen Nintendo 64 maitalientzako oso joku aproposa. Eta demoan probetuen edetxik oso nabe, bai, orokorrien nahiko maia simpilik dire, ez da alako plataformeo oso sakona bez, baina oso divertigarrezi da, umore piloa deko jokuek, umore oso berezize, Nintendoko beste jokueri keinu eginez, edo hainbat filmeri keinu eginez. Eta hori zebesteri barik, esan da moduen apilia 9 estreneko da, asko merezio probeti demoak, oso motza da ganera, baina jokue ondo sagutzeko aukeri mongo dozkue. Eta momentuz, PC-erako bakarrik jasoko dugu. Pixan nahi gogoratzei, testurak eta Mario Kart. Bai, eta, gero, zela sentiduko dan batez be kontrolak, Zuk esan dozuna, Lander, ondo ikusi dozula, jokua. Oso bizkorra da egizetan, eta hasikeran kosteitzen da, oitxie batez salto batara, baina gero errez batin hartzen dozu, azkenien ez dago arazori juteko raurrea datzera. Orokorren bai izan birra ez dagoela alako etxai askorik, gero bidizetan ikusten da, urrengo munduetan igual bai ongo dizela. Baina etxai nagusizek bai badauz, eta nahiko borroka desenti dire, puzzle formatuen, ez da.
Baina gero epatu dutena Crazy Taxin aldetik, dekogune da hainbat misio, hori mundu desberdinetan dauzen biztanliek hartun, eta epemuga baten barruen, leku batera eron birko dauzela, ezta? Orduen, zentsu horretan, Crazy Taxi gatzik edaten dugu. Tabe, jolas polita. Bai, bastante hola canallita, Samotan da. Bai. Gero Iko taxi gamberra goes da. vroom, bai, hori da. Gamberro, hori da. Hobeto. Oso ondo, ematen daue denbora Juan Jakula, baita, ez? Bai? Eta, bueno, nik uste dute honekin, aste honetan egin jogula, eta, bueno, datorren astean zaretenako porretan be, pentsatu dut entzungo duzuela, baina, bueno, egongo da saiotxo bat. Así que, ikusiko ba. Hori zea, zerrik asko bertan egoti Agur, arren, da mila datorren esker. astera arte. Eta porretan asko jokau. Hori da. Vale, Hori da. Venga, agur.